Sukaldari izena du ETBren sukaldeko telerrealitate saio berriak eta Euskal Herriko sukaldari ez profesional onenak bilatzea du helburu. Beti nabil sukaldian eta oin paruan nauen eta Mediterráneo, pero con un poco de sabor a mar. Lehiak eta formula izango du saioak, kastina aurkeztu direnek plater bat ekarri dute egina eta txukun aurkeztu eta berotu dute. karri dut piper bete bat arrozakin eta gambekin. Kamera aurrean nola prestatu duten adirazi eta gastronomia munduari buruzko 11 galdera egin dizkiete. Beti gustatzen zade jati, gustatzen gehiena eta orduan jateko preparein bera da, soziedade baten nago eta Helburua sukaldaritzako zale amorratuak bilatzea da. Baskulinari zenterreko irakasle batek egin dizkie galderak. Herriko sukaldea, sukalde erraxa, bakotxa badaka bere puntua eta bere kreatiba baitare, eta hori ona da jendeek ikusteko. Hautagaien ezagutza eta profila hartuko da kontuan. Baskulinari zenterrek grabazio gunea eta jakintza jarriko du. Cada uno hará unos platos distintos y los evaluarán los coaches del BCC. Sukaldaritza herrikoia, etxetan eta lagun artean egiten dena eraman nahi dute telebistara. Sukaldari Gabonen ondoren izango dugu ETBn.